ez da negar egiten, bada ez da hau dut zemen, ez dute negarrik egiten, izergaitin negar egin behar dut, adibidez, ez? Orduan, adaptazio prozesuak askoz be adinagoak dira gure eskoletan. Eta gero, askotan erabiltzen dira umeak, erabili zentzu honean, erabili egiten dira umeak, esateko, orduan zer, zuk ulertu duzu biderketa zelan egiten den, ezta? Bueno, azalduko diezu, beste guztiei, edo, adin diferentetako umeak daukagu zenean gela, bueno, bihar Elena kontatuko dizue, Elena da, 2. mailako eta 3. mailakoei, azalduko die zelan egiten den biderketa, berak zelan pentsatzen duen egiten den biderketa. Elenaren zatorela kristolik. Orduan, gauza horreik, eskola handietan, edo adin bakarreko geletan, ez dira hain, ez daukate hain garrantzi handia. Ez hain garrantzi ematen gelan. Gela horrek oso homogeneizatuta egoten dira. Danak adin berekoak dira, bera suposatzen dugu dana berdin dakitela eta denak heldu behar direla leku berdinera eta dana dakitela. Hori galdu egiten da adin bakarreko geletan. Adin nahasketa honek ere errazten duena da erritmo diferenteak errazketatzea. Danok ez daukagu abiadura berbera, batzuk arinago ikasten dugu, beste batzuk astiroago, batzuk modu batera ikasten dugu, beste batzuk astiroago. Eta orduan, olako geletan, ja behin ikasturtea amaituta gero, han ez daude, honek 4 urtekoak dira, honek 5 urtekoak, honek 1. mailakoak, ez da horrelako banaketa bat ematen. Egoten dira, gelan daukaguzenak dira umeak, gelakideak, danak lagunak gara, taldea egiten da. Orduan, momentu batean, bardin da zuzea adin eukiko duzun. Zuk lana egiteko orduan, 3 urteko bategaz edo, 1. mailako bategaz, egon beharrean, 5 urteko bategaz egon behar baduzu, beretzat ez du arazoa suposatzen. Bera ez dago, gela horietan ez dago nagusiak eta txikiak ez. Daukaguzena dira gelakideak. Hor, askoz be errezagoa da, azpitalde malguak egitea, ume bakoitzaren erritmoaren araberakoak. Eta umeak ez dute adin bakarreko geletan sufritu alduten beste sufritzen horrelako geletan. Claro, imaginatu, adin berekoa gara eta berak mi baino gehiago daki, edo norekin egingo dut honekin. Gauza horrek gogorrak izaten dira gela batzutan. Gure geletan askoz be leunagoak dira. Bueno. Beste gauza importante bat, gela honetan, edo batez be DBH-ra doazenean, irakasle guztiek esaten digutena. Eskola txikietako ikasleak, besteak baino, askoz be autonomoagoak dira. Nabaritu egiten zen. Zergaitik izaten dira autonomoagoak? Askotan, eta gerotan adin aniztasun gehiago eduki gelan, erabiltzen den baliabide metodologiko bat izaten da espazio diferenteak edukitea gelan. Espazio diferenteak eta espazio bakoitzean ekintza diferenteak egingo dira, zailtasun maila diferentetako. Hori zertarako, horrela, adin bereko berdineko gelak direnean, irakaslean joera, eta izaten dugun irakasle askok ez danak, baina askok izaten dugun duten joera da klase magistralak. Nik azaldu egiten dut, nik azalpenak ematen ditut, baina denontzat. Claro, adin desberdinak ditugunean,
hori ezinezkoa da. Batzutan, azalpen berbera ezin duzu eman, txikientzat eta nagusientzat. Edo gauza berdinak ezin dituzu azaldu batzuntzat eta beste batzuntzat. Gero, behartu egiten zaitu taldea beste modu batera antolatzen. Askotan erabiltzen da, baliabide metodologikoa daude. Espazio diferenteak erabiltzea, toki diferenteak, eta toki bakoitzean ekintza diferenteak egitea. Zailtasun maila ezberdinare. Hori zertarako, irakasleak aukera gehiago izan ditzan, umeekin lan egiteko. Orduan, irakasleak talde batekin lan egiten duen bitartean, beste talde bat, egon daiteke beste espazio batean, beste leku batean, beste gauza batzuk egiten. Irakaslearen presentzia ez dagoenean, orduan, umeak ohitu egiten dira, eurek euren kabuz lan egiten. Gauzak pentsatzen, gauzak egiten, gauzak zuzentzen. Ikusten, orain hau egingo dut, gero bestea egingo dut, lana antolatzen. Noski, irakaslea urrun ez da egongo eta gero irakasleak ere begiratu beharko du, talde horretan zer gertatu den, eta lan horren jarraipena egin, baina irakaslearen presentzia ez da hain omnipotente eta omnipresente izan behar espazio askotan. Eta orduan, horrek egiten du, umeak gai izatea momentu askotan, bakarrik egiteko, bakarrik pentsatzeko, euren lana antolatzeko, eta horrek umeak autonomoagoak egiten ditu. Gero, adin bakarreko geletan ohikoa da testoliburuak erabiltzea. Eskola gehienetan, zikeran, testoliburuak erabiltzen dira. Claro, eskola txiki baten, hiru adin ezberdinetako umeak imaginatu dituela irakaslea gelan. Bakoitzak bere testoliburuarekin badabilen, ezin du lana kudeatu, soramen bat da, bai irakaslearentzat eta bai umeentzat. Orduan, nahita nahi ez, eskola txikietan, askoz be metodologia aurrerakoiagoak erabiltzera behartuta gaude. Testoliburuak, soratu ez badugu nahi, gelan, bilatu egin behar ditugu beste metodologia batzuk talde guztia elkarrekin lanean egon izateko modukoak. Eta, noski, metodologia horreik askoz be aurrerakoiagoak izaten dira, testoliburuak erabiltzaren aldean. Metodologia horreik albideratu egiten duten gehienetan proiektuak izaten dira. Eta orduan, proiektu horrek albideratu egiten dute umeen interesa kontuan hartzea, umeen erritmoak errespetatzea, umeak gai izatea euren lana planifikatzeko eta ondorioz euren autonomia garatzeko, ekintzak zentzua izatea, umeen aurregitziak eta kontuan hartzea, eta hori da azken finean ikasteko egin diren azkenengo ikerketak ikasteko behar diren baldintzak. Orain, kompetentziak hitzak eta erabiltzen duzue. Orain, irakasleen artean, orain hori da kurrikulum berriak eskatzen diguna, ez da? Da, umeak kompetentziak egin behar ditugula euren ikasketa prozesua amaitzen dutenean. Kompetentziak bizitzarako eta bizitzan aurkituko dituzten arazoei aurre egiteko. Eta kompetenteak egin ahal izateko metodologiak horrelako baldintzak bete behar ditu. Orduan, ikusten duzuenez, gauzak gure alde jokatzen dut. Horrek izango lirateke, arlo pedagogikoan ikusten ditudan alde positiboak, ez? Umeen arteko interakzioa, duten garrantzia, umearen autonomiaren garapena, erritmoak errespetatzea eta metodologia askoz be aurrerakoiak erabili behar izatea. Gero, bestalde, arlo afektiboa egongo litzateke.